Así ahora te voy a hacer como que evoco. Esta norbilla que estira igual, nik arestakite, da norbilla que estira. A ver, hori bide sarzetak. We don't go, you better listen. The PPP train riding on a rhythm. We know they're hungry, so we Astelentutxu batetik sortu zen, egun libre bat egon zalako urriko neurriko gunien, da bestetik ikuste zalako biherri zena Gerniken jente gehiago antolatzeko edo parte hartzeko. Gazta asamladetik eta batez gaztetxetik hasi ziren eitzen igual balon janarteko egune. Gaztetxeko espiritu hori, egun batera erbateko. Ikuste zen bai, gazta asamladean parte hartzen, espan jente asko galbala parte hartu. Trinkete, Rokel Karte Iparragirre eta gazta asamladien artean sortu zen egun bat, lema izan geukein, geujan. Libere genuen gazta asambladatik, eta txutxu asamladie sortu zen. Ez identifikatie gaztetxeik antolaturiko zuzazala, sino identifikatie herriko gaztiek eitzen egin zuzazala. Asamblea bat etxe bakarrik gazte komunikazioera dedikeko zena. 2009 izan zen, lehenengo biderra izan holan formalmente. Holan nojatara zabaldu horien jente egizaban imetan, da horren nojatiz izan dut. Gitxienez behin urtetako lonjatatik eta ikusteko zenba gazte garen Gerniken eta batan artpisek ezagutzeko eta bestien. Eskusi da bakarrik jende batzeko, gazti batzeko da ondo pasetako egun bat. Es que dago ya guarrezka babiz, hane perdi bat dago, tío, ez dakit nik, oza, ez da zerik, Prozesu ebera naturala izan zen, gure barik urte izan, ilusin gauki gendun, lehenan sineste gendun. Prozesu eri berari emoteiako garrantzize beti, zeran egiten da, ze pertsonan artean nia komuniketan garen. Adibidez aurten, prozesu hori non gure izinako garrantzi zen, zer gure dan landu aztelen txutxu, aurtengo aztelen txutxu. Komuniketan garen, alkarre ezagutzen badugun gero prozesuen bitartien sakontzen badugun ezagutza horretan. Ez dakit niz izango da, naturala. Bakarrik datorrena eta motu dut iritsi bat, niri kasu honetan. Da ez dela beste gauza, dana bakotzen hitzi superrera analizetan dan leku bat, da dana aportazioak kontuen hartzen ziren leku bat. Zer gogoaleko zuen, orkera ditzeko. Dio politzi izango zenengo bat zen egun baten. Ikusten dut superpositioa izan dela Gernikentzako, dala egun bat ja jendik kontutan hartzen da bena. Da zoriona dela, ez da egun batek datorrena ez dakit nundik edo beti nanzo zer moduen. Ez, izan da Gernikeko gaztientzako sortuniko egun bat. Ez da galderi, gara. Alde hona, claro, jenti ezagutzezu, adin desberdinetakoa. Zure kuadriatik kanpo zabaltzi edo eskaintzen dut. Ez uste bai, beste jente bategaz egotie eta beste jente bat ezagutzie, jente horregaz gustora egotie. Gainera, nire gure basun du bai, egin du jente kuadriatik kanpo ezagutzen jente bai. Proiektu batzuk konpartidu dutaz bebai horregaz jentigaz, da niretzat hori zen da osoa beratza zu asamladan. Ardurak hartzen ikestezu, ilusio bat dekozu prozesu horretan. Honen, hori, azkenien ondo urteti eman zozer ikusti horren da satisfazioa, azkenien hori edan amaretu. Ikusteko zelako ingerra aldaneko duten talde batek. Eta merezide horako gauzak Hombre, barrutik nik bizi izenten azken urtietan da jente proet erreitzen dela. Prozesu ezier zaitasun handizena nire ustez da ardurak banatzie. Baina hain talde txikize bihurtzen da eta azken inger asko bizuzuk eta como sauz bi herrien beste pertsona batzuntzako gatza jente konstiente izetie zenbala dagoen horren atzien da jente juergarako dago, normala dela bai. Nik uste dut hori alde txarren. Lortu dena bai apurbet, edade espektroa zabaltzea bai ez. Txuko asamblea baten igual jentek itxe gara eta ez da golan eta jusko baten bat, baina... Hombre, urtiekin mejoregu bai, hori esaben. Nik uste dut herri mailan gehiago erakutsi behar dela prozesu ebera zelakoa dan, gero jentiek merezi dudaben importantziz emoteko berari astelen txutxuri. Hori bai, alegin du asamblea datara jendea izango gertzien, ez? Jateko arroa dut, baina gero
han aurre pidatu ezin gauzera, egin bidea, bueno, pues... Genti kalin zaitxuna, hauen bida, hau antolatu izue. Torri da, Horren guztienak oso parte hartu gaizu prozesuen eta lagundu egune hobia bizeten. Horrita, Eta hori kritiketiena, urbildu barik no bale. Zer? Kritiketiena, urbildu barik no bale. Asamblean parte hartzen, urte osoan zier gauzak antolatzen eta jakitzen zer dan kolektiboan zauzer antolatziek dekon dakarren satisfazioa. Ez da zu bale bain gondon noiz, baina horrek nono izaten guzunak azken ez dugu zeitzen gazen noiz. Horren ikustu dut, esan birko gona benga baiaztak geurringo dut, da emon hori pausuz azkenin zer. Bizitzen zemat biderpentzetan guen ningo dut, da gara azkenin zuen, azkenin nahi nahi. Eta aprobetzetako atzua asamblada hau, zela izen erramintak erreztu aldotzu zen asamblada bat. Txu bat zure barruen ez, hori garatzeko aukeri emoten dugu eta emon nahi dugu. Gernikeko gazte zara, komunike guzu Gernikeko gazteekin, etorri azten Eta moruliak ondo de kasuz? Ale sale paie. Ale barik ez dau paiarik. Ale sale paie. Ale sale paie. Ale sale paie. Ale sale... Osa, ez tengatza. Nik ez dugu da inbesteko hori eta bera. Ale sale paella. Ale sale paie. Aleri barik ez dau paiarik. Ale sale paie. Ale sale paella. Ale sale paie. Ale sale paie. Ale sale paille. Bueno, Gaude.